Ez daki jakingo duzuen, baina duela urte batzuk, urte kuadrilla bat dagoeneko, baserrietan, lan asko egiten ziren, eta hoien artean, koruetan ibiltzen ziren, ez dakien arendako azalduko dizuet. Korua makil bat dela, eta bertan, linua landare bat denarekin, poliki-poliki, ari moduko bat egiten zutela, batez ere, edo ia beti, emakumeek. Eta gauarekin lotzen zen lan hura. Bueno, ba, historiontako protagonistak. Bata Mireia. Eta Bertzea Jose. Bertan ibiltzen ziren. Baserriko lanetan. Haien baserrikikian. Eta gauetan. Jose lotara joan. Eta gure Mireia. Antxe joaten omen zen. Baserriko azken solairura. Goruet hartu. Eta goruetan ibiltzela. Eta lan egietan ibiltzen zela, ikaragarri maite omen zuen, abestea. Liurarik ez dago itzultzerik, egun atean dago aize hotza dakar, ez da izango betze goizerik, egun atean dago aize hotza dakar, Talako batean, Antxe ikusi omen zuen, katu beltz bat, sekula ikusi gabea. Berak bere lanetan jarraitu zuen, kantuan eta begira. Eta katu Antxe hasi omen zen alde batetik bestera bueltak eta bueltaka. Baina berak, bere lanean jarraitu zuen. Eta horrengo gauean ere, egun luzea lanean pasa ondotik, goxo-goxo iritsi, eta Antxe hasi omen zen berriz ere abesten. Liurarik ez dago itzultzerik, egun atean dago aize hotza dakar, ez da izango betze goizerik. Tantxe berriz, berriz ere katua, eta berriz. Gau kuadrilla baziren dagoeneko, ez bat eta ez bi. Eta pentsatzen zuen katu beltza, beltza izaz gainera. Eta lakotean, eguerdi batez edo, Joseren gana hurbilduta esan zion Jose. Tontak ez bat irudu dituko zaizu baino. Katu beltz bat abile, gauero, gauero. Ni lanean nagoela, bertan agertzen data. Ez dakit, ez dit lasaitasunik ematen. Eta egun hartan. Josek, ehar kilo egina zuen ez esan zion. Ni joango naiz gaurkoan ba. Ni biliko naiz lanean. Ta agertzen den. Eta Antxe, Andrearen arropa jantzi. Aulkian eseri, eta goruetan jarri omen zen, lan eta lan, eta alako batean. Batua ikusi omen zuen, baina berak bere lanean segitu. Eta bat batean, ondotik, alaxi esan omen zion katuak. Gizona eta goruetan, katua eta berbetan. Eta alako batuan. Eta plas! Bizkarrezurrean golpe bat eman. Miau! Katua arrasta kurrika ieskiatera. Eta gure Jose, lasai, lasai. Andrearen ondora, Mireiaren ondora lotara joan omen zen. Eta horrengo egunean. Beti bezala esnatuta, arekin ta honekin sola zehan zegoela. Ez zioten baixa, ondoko Andreak, bizilagunak, bizkarra apurtu berri zuela. Badakizue, katu beltzak ibiltzen diren lekuan, kontuz!